Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez, Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, Luis Laurnagarai Garra mendizainarekin egonen gara, badakizuen Nafar gobernuko mendizaina dugula, eta berak, azken aldian izan ziren suten inguruan solastuko zaigu, eta baita ere nola di joan arrantza denboraldia. Ondotik bigarren atalean, Nafar gobernuko albaiterua den Josu Sarobek tuberkulosisaren proba zertan datzan eta nola egiten den azalduko digu, eta baita ere PAK dirulaguntzen egoera nola dagoen, eta azkenik saioari amaiera emateko Laurentz tratanteak kontatuko digu pixka bat nola doan bildotzen denboraldia, eta baita ere orain dela gutxi Asturias aldean ibili da feri garrantzitsu batean, kontatuko dugu zer ikusi zuen bertan eta pixka bat nola ikusten duen sektorea. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan Garrarekin gaude, badakizue bera, Nafar gobernuko mendizaina dugula, eta Garra beti ere maiatzan ongi sartua gaude, eta tenore garrantzitsua izaten da, badakigu urte hasiera horretan beti ere erreketa baimendugak egiteko epea edo aukera izaten dela, eta ez dakit horren inguruan zer dugun esateko edo ze balorazio egiten duzu? Balorazioa egerteko errabarrun nahiko txarra, baina ez, arras txarra izan da. Azkereko urteetan diferentziekin urte okarrena. Zute haunit izan da, kontrolatuak izan dire, desente ere bai, baimenakin eta gauzak badire zute batzuk ongin direnak, baina erreketa batzuk, zute batzuk izan dire baimenik eta eskarik eta deus ere gabe. Eta kalte desente garritu. Izan dugu gainera, eskualde osoan, Bidasoa osoan, Bortziritako zu famotu doi, sartu zela iparralden eta Gipuzko aldera. Gero Malarrekanen izan dira batzuk, Malarrekan aurten nahiko ez da inbertze, ez da olako desmadre izan, konparatuz Bortzirietan eta Baztanen izan zenekin. Baina Bortziritako zu famosoi eta gero Baztanen izan dugu gure kuadrilla bat, zu potentiak. Landarea unitzerre da, regeneru natural deitzen digune, landaketak, plantazioak erre dire ere bai, eta arbola, arbol zarra, arbol heldu ere bai. Eta, kalte infrastrukturetan ere bai, ardibordak eta erre dire. Eta pena bat, zeren, hau uste ginuen gauza urtero izaten dire olako zute baimenik gabekoak eta, baina olako desmadrea, gintuen urte desente ikusi gabe, ez? Eta urte nola da. Eta orai da beharren ikusten da, egida zu pasten den leku guztitan, ez du kalte berdin egiten. Batzuten pasatzen da zue, eta horko arbolak aguantatzen du. Zue hau pasatzen bada, eta hor baden bazka, zuendako baden bazka gutxi baldin bada, zu pasatzen da, eta hor dauden arbolak, o arbol txikiek, o arbostuak, ez dio kalta honitz egiten. Eta hori ikusi dugu da berri aldera, honitz leku arbolak ostuakin daudela, eta ongi. Baina zenbait leku, kopuru desente bat, arbolak ez du ostoa atra eta jaztu atreko. Maiatza erdi pasatu da eta arbol bat orai oste gabe dagona, garbi da arbola hile dagona. Ez dakit, Garra,
sute hauek izan diren asko eskutik joan zaienak, erreketan bat baimenik gabe nahi zuten egin, eta eskutik joan zaie, edo izan dure erreketa baten batek ere gaiztakerian kalteak sortzera. Pues zu potenteenak izan direnak, izan dire, hola, fede txarrakin, intentzio txarrakin, ez dire, zeren aldatzen da afera honit, badire zu batzuk baimenakin eta kontrolatu daudenak, eta horraten garago, suitzaileak, udaletxeko guardak edo udaletxeko batuten kontzejalak ere laguntzen dute, eta batuten eskapatzen da, deskuidak badire, batuten gertatzen da. Baina hori ez da urtengo kasua. Dire, gainera, egun konkreto batuten, haize fuertia zabilen egunetan, eta, haizeakin kalte gaize gehiago dire. Zue haize fuerteakin ezin dutzu gelditu. Eta gainera, helikopteroa itzaltera atrabar duen momentuen, haize fuerte balima da, ezin da atra. Arriskua da helikopteroan dako, eta, pues hoi, bai, geizki, fede txarrakin nire dire aurtengo zu potentioak denak. Bai. Bueno, espero dugu... Tugo bertik ertenak. Ojalá ez bazen hola, baina hola da. Aurtengoa horrela geratzea espero dugu, eta hurrengo urtetan, urte oparoa izatea, erreketa baimendua bakarrik egitea, eta Bai, hasieran aipetu duten bezala, gintuen urte batzuk, desente hobeki, eta hau da urte hau okerrena, aspaldiko partez ez dugula izan oin urte txarra. Eta untan gelitzen den, hurrengo urtean ez dugun aurtengoa bezala, eta, mejoratzen den afera. Gaia zaldatuaz, sutik urara pasatuko gara, badakigu erreka oparoak ditugula Nafarro mailan, Bidasoako errek ere badakigu ze ongi dagoen, eta ezagik horren inguruan arrantza denboraldia. Behar bada eskualde hauetan pixka bat afizioa ezagik galtzen ari ote den, baina bai sumatzen da Nafarro mailatik arrantzale asko Bidasoara hurbiltzen dela, ondoko errekautara, eta ezagik pixka bat ze aipatzen aldugu, denboraldia hasia da, zer dugu esateko. Denboraldia hasitzen, maiatzean batean, ja dire izpiru aste hasi zela, hurbiltzen dire Bidasoara, Bidasoa da erreka bat, ongi ikusita Nafarroko bertze erreka batzukin, bizia gehiago badena. Orduan, ez da iziko normatiba bezala, ez da koto bat, eta etortzen alda Nafarroko persona edozin. Betetzen batu bere baldintzak, behar du lizentzia ordaindu eta gero behar du egun hortako pase bat, eta betetzen badu etortzen alda Nafarrotik edozin lekutik. Jendia etortzen da, bere eskubidea du, eta hori da badena. Jendea bada denetak, badire arrantzariek aiagatu eta kupora aiagaten dira segido, badire arrantzariek hartzen dutela peska sin muerte ditzen digune, arrantzatzen dutelaik itzuli behar dute amorraina berriz errekara. Eta, generalen hori arte ongi. Izokinen aferan, arras motel hasi da afera. Gaur ja, ez dakit segun den, 17 edo 18 edo 17 uste dut. Eta momentuz bakarrik, bi izokin arrantzatu dire. Nik ez dut entenditzen, baina arrantzarekin batekin eta bertzekin egonta hartzen dute erreka arras apal heldu zela, eta oin apal heldu delaik, itxasotik goiti atartzeko ez da egetzen. Orden orai bota duen, aitzineko egunetan bota duen uri honekin, erreka goratu de, eta iduridu orai urrengo egunetan badela aukera izokina azpitik goiti abietuko dela, atrako dela. Orden, arrantzaiek esperantza horrekin daude. Atrako dela goiti eta beraiek arrantzatuko dutela. Atzo horregon nintzen, endarlaza ingurietan, eta beraiek ala zioten, esperantza horrekin zauden. Urrengo egunetan hasiko dela iketen eta arrantzatuko dutela bakaren bat berte. Ez da egite, zuri mendizain bezala dagokizu pixka bat kontrolan horiek egitea, ez? Badakigu bete behar asko badirela, arrantzale asko,
kexu izaten direla, hainbeste kontrol edo hainbeste muga aparatuaz, ez dakitzu jarraitzen duzu pixka bat? Bai, bueno, bai da dugun kompetentzia bat, arrantzana fena, iziena eta bat arrantzana. Kexu, bueno, hemen badakigu, ohituretzen garelaik, ez arrantzariak denek, ohituretzen garelaik gauza erresetara eta modu batera, pues ja hartzen dugu dinamika hori eta gero aldatzen dutelaik edozein gauz, pues pixket, bueno, zeiko gustatzen ez, nahiago du segitu orain arte bezala. Bueno, pues denbora aldatzen dire, eta Nafarroko Gobernuak ja, bueno, hori dela urte desente, eta bakizuen aldatzea arrantzaren kontrolan afera, eta arai, pues, egun bat arrantzan ibiltzeko behar duzu pase bat izan. Baina, bueno, gauz erresa da. Iten alda telefonoz, edo korreoz, da dei bat, edo da korreo bat igortzea eta eskatzea egun nunterako nahi dutela arrantzan haitu. Ez da gehiago. Gauz erresa, baina lehenago zen erresago, bai, erresago zen. Baina orain ere ez duzin bar master bat arrantzan ibiltzeko, ez da hola ere. Eta egun mugatua baituzte, kopuru mugatuak ere ez, denboraldi osoan edo? Bai, hori dago, hori orden foraren heldu dena, dago, hori bai igual diferentie handiago da hori, lehenago arrantzari batek, hori dela urte batzuk arte, martxoan 20 aldera erekiten zen, San Jose egunekin, eta gotetzen hilabete batzuk, eta kenduta astierteak, persona bat egunero ibiltzen altzen arrantzan. Horai ja ez, horai paseketa daude mugatuak, eta orain egun gutxiagotara, egun gutxiagotan ibiltzen altzen arrantzan, bai. Ba, bueno, espero du arrantzalek ere beraien bete beharrak betetzea, eta, bueno, azken finean, arrantza afizu horretaz gozatzea, itxas errekak eta itxasoak osasuntxu jarraitzea, eta, bueno, Garra, zuri ere eskerrak eman, azalpen guzti hauek emateagatik, eta, bueno, segi zuen eguneroko martxan. Eskerrik asko. Bale, zuei, eskerrik arte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Josu Sarobe Nafar Gobernuko albaiteruarekin gaude, eta badakizue azindan eritasun desente izaten direla, eta oken lana, albaiteruren lana da guzti hauek kontrolatzea. Bueno, Josu, gaurkoan batipat, tuberkulosis gaitzaren inguruan solastuko zara, ez, zala da? Bai, tuberkulosis da problema arazo gehiago ematen digun eritasuna guri, Nafar Gobernuari. Batez ere, beti kanpainan urtero biratzen dire behi guziek. Brucelosis eta tuberkulosis batez ere. Ja, brucelosis gutxi gora bera garbi dugu, orduan horrek ez du problemik ematen, baina tuberkulosisekin beti segitzen dugu. Guri ematen dugu problemak eta baita ere ganaderoi buruko minak ere bai. Zen beti atetzen dire, han edo hemen, esperatu gabe, gainera ez dakik undun atera barden, baina beti bakar batzu jaten dire mataderora, proban positibo atetzen delakoz. Gu erabiltzen dugun proba da betiko proba, tuberkulina, proba honek baitu 100 urte baino gehiago, proba pixketin espezifiko ematen aldo, baina eta jendea izitzen da, baina eske hori da dugun tresna oberena edo bakarra. Bai, hori da ez, azkenean, jendea izitzen da tuberkulosis gaitzarekin, badakitelako, atatzen bada positibo, azien hori hiltegira joan bar da, eta azkenean, kalte ez, ikuioarentzat. Bai, gaur egun tuberkulosis beti izan da salud publikako arazo bat. Gaur egun ganaderian batez ere arazoa da komerziala, zen gutxi gora bera jendea izaten duen tuberkulosis ez da aziendaren tuberkulosisa, baina segitzen du kalifikazion de sanitaria lortu nahian. Horrek mugatzen altu hauniz mugimentak zerbait txarratetzen balin bada. Horregatik jende izitzen da, erten duguna hemen baztanen urtero 15 bat behi joanen dire mataderora, proban txarrak ateatzegatik, eta gero hauniz gehiago ere dudosak. Dudosak erran nahi du, handik bilabetetara berri repetitu behar dela denak. Bai, prozedura nola izaten da, Nafar Gobernuko albaiteruak jartzen zarete abeltzainarekin kontaktuak zuek, edo beraiek itzordu hartu behar dute, edo... Ez, orain ja aspalditik enpresa bat hartu dago, gu azkara pasatzen funtzionarioak, leheno pasatzen ginen dudosak itera eta salmentak itera, orain ja dena Iruñeko enpresa baten bitartez egiten da, eta hori baute lista bat, eta dire horiek ganaderokin harremanetan paratzen direna, gelditzen dire egun baterako, gure zona honetan gutxi gora bera negun eta udaberrin tokatzen da,
hasten dire urtarril aldera eta aprileko akituta egon behar da. Bai, urtero inbarreko gauza, eta ezagit tresneri aldetikan proba, tuberkulosis proba egiteko zer erreminta behar dire? Bueno, tuberkulosis proba da, aiztean erran duena, 1900 urteko proba bat da, proba alergika da, orduan lehendabiziko gauza egiten da, hila mozten zaio pixkatila, lehen mozten zen paletilan, orain mozten zaio lepoan, toki xusena lepoan da, beti txarrago da, baina mugitzen delakoz, baina lepoan inbert zaio, horreri gero sartzen dugu pistola batekin likido bat, PPD duena izena, horrek badu bakteriaren sustantzia pixkot. Eta orduan sartzen zaio, baina gelditzen zaio pistola honen tipokoarekin, gelditzen zaio azalean bertan, da kantiai txiki bat, azalean bertan. Eta uzten da behia. Lehendabizik, neurtu behar zaio, larrua bezen bat neurtzen zaio. Uzten da, eta gero handik 3 egunetara, inbar zaio behiratu abertze reakzionea emana duen. Reakzionea, ez bali bau reakzionerik, seinalea da behia ez dela kontaktuan egon. Eritasunarekin, bakteriarekin kasunten, eta una bezala ematen zaio. Bertzenaz, balin bada reakzione zerbait, erran nahi du kontaktuan ibili dela edo dudosa dela. Badire grado diferentiak, eta orduan zenbat loditzen den, gutxi loditzen balin bada, 4 milimetrotik azpitik, konsideratzen da dudosa. 4 milimetrotik goitia konsideratzen alda txarra. Eta gero baita ere, oinazea balin badu edo xakarra balin badu, ere bai konsideratzen alda txarra bezala. Orduan, txarra izan ezkeroz, normali matadero eman behar dire, bertze gaineko repetitu behar dire, eta hori da, horregatik jende badu beldurra. Bertze bakarren bat atatzen zaion txarra, edo dudosa, mugatu behar dioguzke egun mugimentak bizitarako, logikamente bizitarako ere bai, saldu behar dela behi bat aldiero inbar zaio proba hau. Eta proba honek duena da, proba alergika denez, repetitzeko beti espiatu behar direla 2 hilabete minimo. Ez da handik 10 egunetara egiten alberriz, eta hori ez da negoziatzen al. Nahi eta nahi ez, proba bat alergikoa denez, inbar da esperatu bere denbora. Ez dakite positibo atatzen delikan, hiltegira zin da hori behi hori edo eraman behar delikan, administrazio aldetikan konpensazio ekonomikorik izaten da edo ez? Bai, izaten da, normalin, joaten da mataderora, eraman behar dute Iruñako matadero espezial batzutara, eta gure departamentoko albaitero batzu joaten dire muestrak hartzera. Muestrak bidaltzen dire laboratoriora, eta orain egiten dugu proba PCR, deno badakiten zer den PCR, proba bat, azkarra, eta 15 bat egunetan jakiten alda, mana duen zerbait edo ez. Gero baita ere, hiltzetik aparte, gu ematen dugu Real Dekreto markatuta dago konpensazione bat. Aparte, karnizeroak edo tratantek ematen diona, ze normalien behi horrek aragitako balio du. Eta gero, ondoko urtean ematen zaizkio normalean 600 euroko dirua konpensatzeko erreposizioneko, eta gero aparte gu lehenbiziko indemnizazioaren erdia ere ematen zaio. Osea, gutxi gora bera diruaren aldetik ez dira gaizki atetzen, zen behin normal bate, azkenien konpensazionekin tauta ere, 1500 baten inguruen ibiliko da. Pena da, mugatzen dela prezioa, haunez kasotan dire behi batzuk onak, gazteak, baina hala dago markatuta. Bestetik PAK diru laguntzen eskaerak egiten da burubelarri dabiltzez, nekazari eta abeltzainak, ez dakit horren inguruan azken aldaketak edo ze berri dugun aipatzeko? Hemen berri bakarra, plazoak magortzean akitu dire, eskatzeko, bakarrikan anunziatu zuna lehengaldi Nafar Gobernuak eman behar duela diru gehiago zona montaña, hemen deitzen duguna zona montañako laguntzei. Eta orduan prezio base ezaguna, 106 eurotan, 127 eurotara pasatuko dela. Alde hortatik, zona hontarako honiz jende, hori da laguntza bat nekazari propio kobratzen dutenak, alde hortatik, laguntza polita. Gero ikusi beharrez, etorkizunan heldu den PAK aldaketa hori, nola heldu den, ez? Aurrerago... Hori ikusiko dugu, etortzekin, Azken finean ez egite jarria direz, nekazari eta abeltzainak, inbarra direla PAKen diru laguntza hauek eskaera hauek egin, eta urteroko prozedura jarraitzen dute, ez? Pixkoak pendiente gehiago dute ze aldaketa diren, berein egin beharra baino, ez? Aldaketa beti badire, horrek erran edu formula hobena ez dela existitzen, bertzenaz aspaldi patu izan zuten. Beti erten dut, ez da gure problema hemengoa, zen Italian problema bera dute, Frantzian, Inglaterran leku duzuten bada problema laguntzak haber nola banatu. Batzuk nahi hau dute nekazari modu bat ematean, bertze batzean, eta zaila da, azkenien ez da laguntza bat bakarri, baizik eta laguntza honiz badire batzuk de pago basiko, bertzatzuk produktuei, bertzatzuk nekazari propio denei, laguntza honiz badire eta bakotxa du bere helburua. Badire nekazari edo abeltzainak diru laguntzan arabera bere ustiatik aldatzen aldutenak,
nahi dut esan, buru gehiago hartu edo lurrak, ez dakit, pixko bat estrategia edo pixko bat planteamentuak aldatzea? A ber, bai, batez ere, pues, leheno maten zen laguntza behiei horren bertze, ardei horren bertze eta hola. Gero erabaki zen lurrei emateko batez ere koltson bat bezala izateko, ja kobratzeko zerbait fijo eta orduan horrekin pues, izango zuen libertade gehiago ganadero bakotxa pues, paratzeko behi gehiago edo ardi gehiago, edo eretxe gehiago bakotxa ikusiko zuen, baina gauz fijo bat izan tere. Hori zen helburua, ez ematea produktori zen hasteko. Zen ongi ikusi Organización Mundial de Comerciotik eta bertzegatik pues, eixe flexibilitate gehiago ematen dirako sistema honek. Gero aparte, erten duguna, pues, gero aparte pues, autonomia bakotxak ematen dio pues, nekazari propio denei pues, laguntza bat gehiago. Gero pues, erraza hori pues, bertze laguntza bat. Gero aparte produktu igual da aretxei nola bildotxei bertze laguntza bat. Orduan, ni pentsatzen dut, hauniz laguntza bat direla, saiatzen dire batzutan produktibidea ematea, bertzetan nekazari ematea, bertzetan inguru giroa kontrolatzeko, bueno, salbatzeko, diferente dire eta bakotxa du helburu diferentia eta... Bai, kobratzeko orduan diru laguntza horiek, agudo kobratzen dituzte edo mantxo etortzen dire? Pues, aurten eskatzen dituzten laguntzak, hasiko dituzte kobratzen urrian, eta akitu behar dituzte kobratzetikan urrengo urteko ekainean. Bai. Osea, gutxi gora bera urte baten buruen ja kobratu behar dire denak. Kolpe handiena ematen da urriatik abendura. Bai. Orduan da gehienen kobratzen dute zenak. Bai, eta bueno, nola ez, beti esperun dire, ez, diru sarrera hori, inbertsioak egiteko, zen gastutarako ez, ezinbestekoak. Bai, gaur egun beharrezkoa dira laguntzak, laguntzarik gabe gaur egun nekazaritza ez du funtzionatzen al, ojala, ez zera behar, baina momentu honetan gaur egun gauza duen bezala beharrezkoa dira. Oso ongi Josu, eskerrak eman zure ere, tuberkulosis eritasunaren inguruan azalpen hauek emateagatik, eta paken diru laguntzak nola dauden momentuan ere azaltzeagatik. Eskerrik asko eta beste bat arte. Bale, bai, zuei. Orain honetan, Laurentxekin gaude, badakizue bera zein da saltzailea, tratantea dugula, eta Laurentx alaxe da ez, ja baiatzan aurrera baguzi, eta beti ere zuretzat lan garrantzitsua edo denbora asko eramaten dizu lana izaten da, bildotxak biltzera, ez? Pixko bat, denboraldi hori ezagita, aurtengo denboraldia, pixko bat aintzinera badune, zer nolako balorazio egiten duzu? Bueno, aurten bildotxa saldu de Frankoan batean uste baino hobeki lehenik bazen beldurre, baina gero atrada ongi, arrontongi atrada zeren. Induridu bildotxa ondi oso balio zuela, merin hori dena sartutuzte gizentzen, eta orden hori letxaletan esaltzekin, latxo atrada, bai, Franko poliki. Zeten horren gutxoera hasten zara ja, ze garaitan? Bueno, orai ez da leheno izatzen, sasoen beto gaia kasi guzti duzen bada ez hau nizo gaia aide guki girota guzti hau. Baina hau fuertena eguerritik hasite ego edele hileta tarte edo da. Eta, eskualdeko hartzaileak, bazkenean, beraiek bildotxak saldu nahi dituzte, eta nola izaten da harreman hori, nola izaten da prozesua? Nola erran nahi duzu? Bai, zuk azkenean, astero biltzen dituzu bildotxak. Bai, astero. Gu gehien bat astelenetan, ero askiertiak biltzen dugu, jendea deitzen du, hartzen du gehien batek hartzen du etxera, hor badu baskulea, pisetu, eta matadororagan. Bai. Eta, gero prezioa finkatzeko orduan, nola izaten da, astero aldatzen? Prezioa, pues, ez datzute merkatuko prezio den merkau. Merkatu ez ekurritzen duen, gora bera, gure, gero balimedi ona arrontona, pues, matiozu zerbait gutio, balimedi txarra zerbait, ona balimedi zerbait gehiago eta txarra balimedi zerbait gutio, depende, baina hola, más o menos prezio merkau, bai. Eta beste urtekin konpatu zola kopuru orokorrak bildotxa antzeko atatzen da urtero edo? Kopuru más o menos atratzen da berdin, lo que pasa que horre atratzen da igual eratu. Lehenu izaten zen 3-4 hiletez golpea eta horre hasten da ja 5-6 hilete asteroz astero. Alde batetik hartzaile orduan konten da, lasai da, bildotxuri atatzen delako, ez azkenean? Bai, momentuen benpin ez da problemik, atratzen da, bai, berian asteoketan biltzen dut, izen bai inuen gehiago, berdin bildiko inpen gehiago, ez da, eta, bueno, konformatu behar denekin. Beti
beti ere ez egite izaten da ardilatxaren bildotxez, esneetako izaten dute ardila eta bildotxa gero kendu egiten dute, ez? Bai, bada jendea profesionala deizten nahi denaren nahi du lehen bailen kendu, eta gero bada handixo egiten duenak, zeren ez duzte deizten eta nahi dute eskilo batzuk man bildotxei, bai. Eta bildotxo bezala estimatu izaten da, badakigu Nafarroan badela beste raza bat, ez? Rasa Navarra Aragizko bildotxa, okere estimatu dira? Estimazio berdin. Azkenean bildotxe esnea, ez du... Estimazio berdin, bai. Ez zertaz eragi arraza bat, beste du? No, azkenean esnean inekoa da, eta ez dute denborik guztua diferenti izeteko, azkenean da bildotx bat. Bai. Gero ere, badakigu hazienda saltzaile bezala, tratante bezala asko mugitzen zarela, ikuidu desberdinetan, eta ferietan ere. Eta, pasan asteburuan ez, San Isidro egunaren inguruan, Asturias alde hortan ibiltzara feri proiektu batean, ez? Bai, San Isidro llanera zen, bazen behorkie, hauniz behorkie saldu zen dena, raso behorkie saldu zen, pero eskapau, ni ez da ze pasatzen dena behorkiekin, dena behorkien ginetik. Behia bazen Franko Poliki, eta sobratu irin izin zen, bai, sobratu zen pixket, bai. Lehenbiziko urtea zen joaten zinena? Ni aurten horra lehenbiziko urtea, bai. Hoai bada beste bat, hiletiunen ondarraldera, korauen, Asturiasen ere, bai. Eta, feri hori ez egite, behorkia esan duzu, behorkia eramaten duela jendeek, batipatan arat joaten dena da zonaldeko abeltzaina, saltzera joaten dena? Bai, hemendik Naparratek ere bazingana, gero bazen esposizion bat ere bazen, hemendik antzituen indartek, antzituen esposizionean, eta, gero bazin hemendik ganak ere saltzera, bato beste bazinganak, bai. Eta zure asmoa ze izan duzen pixuet ikustera joan, edo kamionak bidena bar betezo zerro? Gu ganginen pixket ikustera, eta beti saltzatzera zerbait ere, bai, beti badeiteko, ganez guztik. Eta ez egizu zer ekarri zenun, edo? Ekarri gintuen bi hiri, gaur hilkotuzte seguraski Donostiko Mataderoan bi hiri biltzeko, eta ganin gintuen behor batzuk eta gehienu batzuk eta hola. Eta saldua orduan dena? Bai, saldu zien, bai. Behorkiek ez ginen batzek hilakarri. Prezioen xamarra saltzen da gainez, edo? Bai, behorra arrontongi da orai. Arrontongi, bai. Ez da aspaldiko urteketan egon orai da hon bezala. Urtetan. Errepikatzeko moduko orduan, ez? Joan da salduan eta idipare bat ekarri eta hiltegirako bideen, o? Ja, errepikatzeko, beti gaina gustatzen zaiko, ez baginen gustatzen ez ginen haino, badizu hemendik igual 6 orduan bidea, baina, pastizu, guztizu jendea, tizu solasten zara batekin, bertzekin, eta hola, bai. Antolaketa aldetik handala, ongi antolatu ere, leku bazen? Antolatu ezen elegante, baina elegante, usiur lekuek antolatu, baina ure bezalako guti, bai. Llanera herrian ez, Asturias alde hortan? Bai. San Isidro llanera hori batzen zuen. Bai, eta beti ere olako ferik garrantzitsua dira, ez, azkenean? Bai, behar dire egin zen, nola guztizu jendeak guztizu merkatu nola funtzionatzen den, nor lehitzen erosten, norek ez duen erosten, enteatzen zara honiz gauzetai. Gero, tratoa ere da partikularra jende ezautu eta beste baterako igual... Bai, telefonoa gartzen jozu bat, beste bat gartzen datzu zuri, bai, gauzuik ona die, jendekin egoteko eta bai. Hemengo ferietara pixu bat pasatuaz, konturatzeko San Fermin tenorean izanen gara, eta aurten deus ere ez, ze buia somatzen den edo San Ferminak ez dira ine, baina ferierik ez dara. Errantzuten San Fermingo ferin behar zela, baina ez dut uste, San Ferminik ez pali medut egiten ez dut inin ere ferik, ez dakit, hori ez dakit hui hausere. Errantzuten baiet bezala baino, zuek ere San Fermin garai hori baino lehentxo, beti ere Valentzianokin da trato onde izaten duzue? Bai, totzen digunet etxera eta hemen iten die trato onde eta hemen gehien bat orai etxetan saltzen da. Gehien bat, eta beti 70 zer gateko eta gaten da ere ferira, baino... Baina aurten ere seguraski etxanin indie denak, plaza ez dut erekiko. Zuen kasuan ere badakizue Valentzian horiek etorreko direla, eta badakizue kopuru de xentea eramaten dutela, zuek ere, lortu behar duzu ez, badakizue eskianoa baldin bada, zuek ere bultzen zarete ez, puzke bat? Bai, jendea deitzen dute, gaten zara erosten duzute, gaten zara prestatuz, San Fermiteko gaur berian egoniz Valentziano batekin,
Eta erran hau, San Ferminak aitzinen, torriko dela buelta matera, eta zerbait jaizin den, eta bueno, erran dioz, zato eta zerbait prestateko dugu. Behin etorrizkero, kopuru edo kantitate esentera ematen. Bai, horiek aldi kamion bat emateute aldiro, kamion remolke, o bilaunen artean bat, o iruen artean, o bueno, konpontzen diet, transportiak ere kostatzen dire, eta dena... Zu ere ordu lan izaten dagoen pixko bat lortzea, ez? Pixko bat behorki hori, zaldik hori, hemen zonaldean, ez? Batipat, hor egiten duzu. Bueno, hemen, bate badena batzen nahi bide bi, hiru, lau, gaten zabelei betera botaz, eta gero, tortzen dilek orduen partitzen dugu batitek etzit, hola. Bueno, zure tenorekin ibili bat zara, eta pixko baina joan, ez? Bai, duzu aizinetik pixketan toratu, jakin goiti zer duzun, eta historio, bai. Orduan, behorkia salerosketa mugitzen da, eskaera handia da, beste hazienda klasea berriz, nola dago ez egin? Bueno, behorki hori mugitu dut, behia iduridu pixket tranquilo da, hola. Baina, bueno, saltzen da behiera, azkenean behiekin nahi dena behar du. Eta, jazta. Kasu horretan behiekin da, pixo batzu ipuilu desberdinetan, baserri desberdinetan ibiltzen zara, zer ikusten da batipatola, salerosketa horretan mestizoa batipada gehien mugitzen dena edo? Horai haide pinto hauniz kendu da, eta horai haide jende hauniz mestizo eta pinto eta horiek kendu, eta ez egorri eta hola. Araizko behiaia batipata haide dut. Araizko horiek, Horai angus idu franko moduan dela, eta, bueno, dete, Ikusi du baten bat ere neko behiak endu, Asturiana bat jarri dituztela ere, ez? Detek. Angus, Asturiana horrak ere horai hasi da jendea horrak egin franko poliki. Angusen kasuan ez dakit, ze berezitasun du, ez dakit? Ez dut aragi arrontona duela, ez dakit. Behiai bera behiretut ez duduri isura honitzi duela, baina, bueno, zerbait izin, fama benpin bat. Eta gizentzeko, donditzeko... Gizentzeko eta errexi izinte, bai, seguraski. Eta gero da behi begoxua, mantxua. Bai. Umatzeko ere aixe xamarra. Aixe xamarra umetzeko eta... Bai, bueno. Garaiak aldatzen doaz eta... Exacto. Gero ere, bueno, irailerako bai, badirudi, urten Elizondo ospatzen denez, Pirineika arrazako feri garrantzitsuri, burutuko dela, ez? Inberra da, ez dakit, duren zauden inien otezen, baiet zerten zuten. Aurrera dola dana, eta, bueno, garrantzitsu hori ere, ez? Pues bai, hobe, atra dela itzinet, eta, bueno, jende animalia gatera, eta... Hasta, zin behar da. Prezio aldetik ere zuke Pirineika arrazoko behi bat, edo zizenen bat, saleros, teko orduan sumatzen da diferentzia, ez? Arraza, bertako arraza... Bai, beti arrazak, beti badu beze prezioan, mestiza bate baina beti, arrazakoa beti badu geixo, baina, bueno, gero igual jende izen gustatzen zaio, nola den, bai, bada diferentzia. Oso gi, Laurentz, ikusten dugu zure saltxan jarraitzen duzula, ez? Haziendakin goikita behiki erosita saldu, eta hori seinale sektorea mugitzen dela, oraindik hazienda dela bazter guztitan, eta espero du urtetan ere horrela jarraitzea, eta ea San Fermin feri hori ospatzen ez baldin bada behintzat, Elizondoko Pirineik arrazako feri garrantzitsu hori burutzen den. Eskerrik asko eta beste bat arte. Bale, venga. Bai. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.